Mikelen laboñak ganora, kanpora, moda eta gora. Ganora, kanpora, moda eta gora. Naiz lana bilatzeko badegun ganora, esan leike krisia dela egun moda, langabeziak indu azken aldin gora, igual jun beharko deulan bilakampora. Tabladuan gainean, zortzi bertxolari, bertxotan aritzeko ez gabiltza nagi, eta zuen partetik txaloak ugari, naiz sekula ez diodan kantatu berari. Mila esker Goierriko bertso eskolari. Iak galdu du azpi. Bertso paperen sariak banatzen hasiko gehardun. Eta lehenengo, hirugarren eta laugarren mailako saria, 8 eta 9 urtekoen saria. Saria Mikel Etxarri Jakintzako irakasleak emango ditu. Urreratu dedila. Lehenengo aipamen berezia jaso dutenak izendatuko ditut eta etorri ditezela mesedez. June Pajares, Zarauzko Salvatore Michelena ikastolakoa. Elena Rueda, Urretxu Zumarra ikastolakoa. Andoni Etxabe, Zarauzko Salvatore Michelenakoa bere. Eta Inza Martin Zumaiako Herri Eskolakoa. Eta hirugarren eta laugarren mailakoen saria txapela jaso duena Garazi Irastortza Ordiziako Jakintza Ikastolakoa. Garazik eta bere lagunek zuten gaia zen oso pozik bizi naiz Altzagan, ez dut beste inora jo nahi, kasu honetan Altzagan, hori berak betetakoa da, za? Eta bere bersoa nik kantatuko dut. Nire herri kutiuna da oso polita, baina oso txikia pentsatzen jarrita. Inguruan baditut zuaitz eta lora, ni ez naiz ez joango hemendik inora. Eta 10-12 urte bitartekoetan txapela irabazi duena Joane Aldalur Zarauzko Salvatore Michelena ikastolakoa.
Joane Aldalurren gaia, animaliek ez dute irrifarrerik egiten? Hori zan gaia, eta berak kantatu bestigu, bi bersoak. Animaliek ez dute egiten, irririk gure antzera, baina aspaldian beti gaude krisia, gorata bera. Paso hontan joan beharko deu, beste munduren batera, animatu eta egin irria animalikin batera. Ze polita zen animalien mundu garbi eta berdea, ze polita zen guki zorratu gabeko itxasaldea. Animalia guztiek dute, irribarre bat kordea, baina sortu dugun kutsadurak eskutatzen du ordea. Txapela, Berxopapretako txapela, Jokin Gabilondoz irazi du. Urretxo zumarra bat, ikastolako, Jokin Gabilondoz. Gorka Azkaratek emango dio saria, Jokin Gabilondori. Eta gaurko saioan txapeldun ordea izan da, Gema Urteaga. Eta, 23. Gipuzkoako eskolarteko txapelketan, txapeldun, Mikel Iturriot. Emaitza guztia jakin ditugu, eta baina azken ginda falta zaigu. Txapeldun ordeak eta ondoren noski txapeldunak beren azken agurra kantatuko digute. Aurretik, eskerrik asko denoi etortzeagatik, berso eskoletan zabiltzaten ikasle, irakasle eta gainerakoei animo eta segi aurrera, eta ekainaren 22an Euskal Herriko Eskolarteko txapelketa esan bezala Orion izango da, helduen mailan ordezkari Gema Urteaga eta Mikel Iturrioz izango dira, eta han elkar ikusiko degulakoan, mila esker, ondo segi, eta txapeldun orde eta txapeldunaren agurrarekin zikatuko dugu gazko saioa. Bigarren postu untan, ze on ze ukendu. Mikeli ezin zaio, meriturik kendu. Gaurko honetan ondo zera nabarmendu.
Tani bigarren postun naiz berriz mantendu, beinat gaztelu mendi naizela ematen du. Aiginenean saioa hasten, nere biamonak hortxe bapaten, horrekin didan ilusioa inortxok ezingo ditken, inortxok ezingo ditken. Ta horregatik hementxenago, irrita algara arten, bioi eskerrak ematen, zuen etxean ez eta ezer prekozinatuta jaten, prekozinatuta jaten.